Jaio aurretik, desberdinak ziren jada, baina zerbait zuten ere komunean. Putrea, tukana, txori horia, kakatua, okil handia, mandarina atea, albatrosa. Txori horiak ezin zuen bere ego txikiekin egan egin. Txori horia oso trebea zen, bere ego txikiekin edozein gauza konpondu zezakeen, baita asmaketa berriak sortu ere. Gehien gustatzen zitzaiona, bere asmaketak partekatzea zen. Egan egiten zutenek, munduko beste lekuetara joaten hasi ziren pixkanaka. Teo postariak astero ekartzen zizkion bere lagunen berriak. Oso urruneko lekuetatik jasotzen zituen posta txartel pila bat. Horrela konturatu zen, munduan egan eginez zezaketen txori gehiago zeudela. Egun batean txori horia triste zegoen. Zer gertatzen zaizu? Galdetu zion Teo postariak. Egan egin nahi nuke beste leku batzuk ezagutzeko, erantzun zuen txori horiak. Teok ideia bat izan zuen. Zergatik ez duzu egan egiteko tresna bat asmatzen? Nik lagunduko zaitut. Egun eta gau osoa igaro zuten lan egiten, eta hurrengo goizean... Txori horiak itsasoa zeharkatu zuen. Basamortu batera ailegatu zen, eta han bi ostruka ezagutu zituen. Haietako batek egan egin nahi zuen. Beraz, guztion artean asmaketa moldatu egin zuten ostrukarentzat. Ostrukak egan egin zuen eta oiloarekin asmaketa partekatu zuen. Oiloak egan egin zuen eta kiwiarekin asmaketa partekatu zuen. Kiwiak egan egin zuen eta pinguinoarekin asmaketa partekatu zuen. Iparburura egan egin zuen pinguinoak eta asmaketa hartz polarrarekin partekatu zuen. Horrela, hartz polarra hegoburura joan zen bizitzera. Txori horiak munduari buelta osoa eman zion, eta bisitatu zituen leku guztietatik, bazegoen bat gehien gustatu zitzaiona, eta hantxe geratu zen bizitzera. Bere laguna Teori posta txartel bat idatzi zion. Laguna, gure asmaketari esker, mundu osoan zehar bidaiatzeko gai izan naiz. Orain leku polit batean bizi naiz, non nire lagun berriekin pila bat gozatzen dut. Gure asmaketa partekatzea oso baliagarria izan da. Moldaketa batzuen ondoren, ostrukak bere ametsa bete izan du. Baita oiloak ere eta kiwiak leku desberdinak aurkitu ditu. Pinguinoak hartz polarrarekin partekatu zuen, bizileku berri bat aurkitzen laguntzeko. Bisitan laster etortzea espero dugu. Zure laguna, Txori Horia.